gazteok. Aitaren. Ia laiz Jose Manuel Lujanbio Txirrita. Bai, ala naiz, bai. Norbaitek hemen intzela esan zidak, eta ia gurtzera etorri nauk. Eskerrik asko. I ez alintzen ibili soldaduzkan oihartzunen guardiak egiten azken gerratean. Bai, jauna, bai. Alaxe ibili nintzen mutil koskorretan. Nire konpainian ebileken tiradore. Egia esan, naiz gogoratzen. Ik bauken korajia orduan ere, Jose Manuel. Korajia, baizea, etxetik alde egiteagatik, edo zer gauza egiten da gaztetan. Bien, bien. Ze inork ezan nau gonbidatu behar? Orduan, neronek hartu beharko. Horrek nire aitona hil zian. Gerrako kontuak kalakoxeak izaten dituk. Ez zuken gerran izan, lapurreta egin zioken eta ardia ostu ziolako kargo hartu zionean. Tiro eman zioken nire aitonari. Egia duk? Ereñozu osoak zekik, baina beldorra zioago. Izorratuko diatpa ederki. 80 urte pasa dituzu, diru dizula etxaia. Orain biankak arrastakata, burua soiltzen asia. Ez zaude garai batian bezain, arrua eta lasaia. Kontzientziak argitzen dizu, egintzen dun desgrazia. Beste munduan ikusiko zu, hemen hiltzen dun hartzaia. Nik bidea esateko eskatu nioken, eta amildegira bidali ninuken. Zuk ardia ostu zenion. Alakoxeak izaten dituk gerrakoak. Aitaren. Gogoratzen alaiz nola ibiltzen ginen zilipurdika oihartzen gozoroetan. Jose Manuel, iere ezintzen motelena montegin egiten, Kulpari gabe bota zenion, fusilako kargazoia. Gizon gaxuak aserretzia, ez altzuen arrazoia. Diabruzarrek aditzen dute, zure animan usaia. Eriotzaren etor bildurrak, ez dututzen du lasaia. Zu baino gizon formalagozan, zukiltzen duen hartzaia. Madarika dakiala, Jose Manuel Lujanbio. Jesus Maria Jose. Earra bota diok, eskerrik asko Txirrita, eskerrik asko. Ez da deusi. Gu denok horren beldurra bizi izan gaitu gordietan, baina orain. Orain pakean ustak. Pankean utzi nire aitonaren hiltzailean. Nahiko alan bazeukak horrek orain, bere burua hiltzen. Ze, sardo guztia aitu egin alda etxe hontan edo...